Tiroa kontzertuaren erdian bezala iritsi da, nola eta nondik ziur ez dakigula. Eta onago hemen, orain, abisalia batean bizi gara. Zarrakamalda bizkarrean hartuta hurbil ikusten dugu erioa. Eta dontzeia ere ez da salbu. Badakizue, suaietatik ke hauek eta osasun publikoa gainezka. Ez homo, edo ez. Agian Laura esaten zioten, zeren ala ebatzi baiturraek, badakigu. Emakume baten izena behar du tamainako gaitzen sorburuak. Are, Mr. Senyora. Egunotan, privilegio dunok, kantuari emanak bizi gara. Gure antologia apetatxua sortzen. Desira placer bihurtu nahian. Antzar eguna ospatuko dugula amesten. Aiztoa eta arkatza txandak hartuta. Orain neguko egunerokoa elikatzen, orain gozinatzen, eta sarean erronkak botatzen. Limoi bat imintziori gabe jaten baduzu? Zer? Ez errez. Eta segi aurrera. Leiotik begiratu eta kalean hiri hondakin solidoak ikusten ditugu, giza alderik makurrenak azalerazten. Auzoari esku hori oihukatzeko gertu. Gure herrietan zenbaiten lagun armatuak eroiarena egiten. Bakea gudan itxuratu nahian. Munduko bandarik txarrena. Orain galdera berriak ditut, bai, orain ere bai. Bortxaren kontakizunetik kontakizunaren bortxara pasatu gara. Eta populismoaz ari garela leporatuko digute. Manifesta nazionalista egin nahian. Ura ez da lekua zioten bezala, hau ez dela halakoetarako unea. Baina, bai, ezinbestean bada. Hau da ene ondasun guztia, komunitate sendo bat, gure sareak, gure abiak. Bitartean, heldu den matxinada konjuratu behar, gordean. Independentzia oro helburu, ariak ehuntzen. Kometaren eraginpean nora gidatuko zain. Gerezi garaia ospatzeko dugu. Eta orduan esanen dugu. Akordatzen? Gu orduko hauek gara. Bai, hemen naiz, ez gelditzeko baina.